Gaurtik aurrera, oarzo aldeak amairu plaza berri gehiago izango ditu, gizarte politikako departamentuak ala proposatutan. Neurri horren bitartez, erantzun eman gozaie, oarzo aldeko eskualdean dauden premiei eta nola ez itxaron zerrenda arindu e, egingo duela garbi dugu. Larogei urtetik gorako pertsonako purua berrogeita behatzi mila baino handiago da, 2000-garren urtekoaren bikoitza. Hauek dira zenbakiak eta hau da dugun erraritatea. Nik esango duke erraritatea eta erronka. Personas mayores de 80 años ja superan los 49.000, el doble que en el año 2000. Por tanto, son datos, son números que eh, nos animan a eh, seguir encarando el reto de atender bien y de manera correcta a nuestros eh, mayores en las residencias, cuando que en sus casas, en, en los hogares y cómo no también sean atendidos y cuidados en los centros de día. Pero insisto, eso es un reto que tiene el territorio de, de Guipúzcoa, el de atender más y mejor a nuestros mayores y a las familias. ¿eh? Es un verdadero eh, reto y este, esta diputación tiene un firme compromiso. En este, en este sentido.